Bueno, esaten ari nintzen bezala, ni Unai Larrinaga naiz, prebentzio medikuntzan lan egiten dut. Ez naiz oso originala izan izenburuarekin, historia kliniko euskaraz beharra eta eskubidea, mahai-inguruak duen izenburu berbera jarri diot. Eta guazen ikustera zer den hemen daukaguna. Bueno, hasteko, osasun sistema baten helburu nagusia da gizarteak dituen osasun arazoei erantzun bat ematea. Eta horretako pazienteen eta talde asistentzialaren artean komunikazio kliniko bat gertatu behar da. Komunikazio kliniko hori edo komunikazio kliniko horren irizpide segurtasun bermerik eta kalitate bermerik handiena da hizkuntza parekidetasuna ematen denean. Hau da, paziente eta talde asistentzialak hizkuntza bera hitz egiten dutenean. Eta kalitate horrek esan nahi du, paziente horri segurtasun eta eraginkortasun berme handienarekin egingo zaiola prozesu asistentzial guztia. Gaur egun, Euskal Herrian, paziente euskaldunek ez dute kalitate irizpide hau bermaturik. Iparraldean frantzese bai, hegoaldean gazteleraz ari direnak ere bai, baina euskaldunek ez. Eta horrek desberdinkeria bat sorrarazten du euskaldun eta besteen artean lehenengoko hauen kalitate bermea ez dagoelako, hau da, segurtasuna eta eraginkortasuna ez direlako besteen bezain ona. Horrek esan nahi du, osasun sistemaren punto guztietan, arreta punto guztietan, paziente euskaldunei euskeraz egin behar zaiela edozein turnotan, ahoz, zein idatziz. Eta, lehen hemen aipatu den bezala, gauza oso karakteristiko bat gertatzen da. Naiz eta ahoz egin arreta guztia, gero, erderara pasatzen gara, historia klinikoan, datu biomediko guzti horiek idazterako eta erregistratzerako orduan. Eta historia kliniko hau zer da zehazki. Pazientearen prozesu asistentzial guztien bilduma bat da. Eta dago, elementu deskriptibo eta valoratiboz betea. Elementu hauek gordetzen duten informazio guztia hiru eskubideren bitartez dago babestua. Lehenik eta behin, intimitatearen eskubidea, bigarren askatasun informatikoarena eta hirugarren datu pertsonalen babeserako eskubideen bitartez. Azken bi hauek, eskubide positibo bezala ulertzen dira. Termino hau, zuzenbide erromatarretik datorren kontzeptu bat da. Eta horrek esan nahi du, datu guzti horiek tratatzen duten pertsonak, kasu honetan talde asistentzialak, eskubide eta betebehar batzuk dituela pazientearen eskubide batzuk betearazteko. Hau da, ez dira bakarrik betearaziko, baizik eta pertsonak euren ekintzekin lortuko dute hori betetzea. Kontua da, eskubide hauen titulartasuna pazienteak duela. Horrek eragiten du pazientea subjektu aktibo bat bihurtzea eta berak du datuon kontrola eta kudeaketa zer egin beharrez den erabakia. Horrek esan nahi du, betebehar horien artean euretariko bat hizkuntza bat ere badela. Eta horrik ikusten dugu historia kliniko euskaraz idazteko, euskaldunon kasuan, edo euskara lehenetsia duten kasuetan, euskaraz idazteko egin behar eta garrantzi hori. Gaur egun ja, historia kliniko euskaraz errealitate bat da, gertatzen ari den gauza bat da. Eta orain esango dudanak agian oso gauza, ez du emango gauza indartsu bat, baina oso garrantzitsua da ulertzea. Eta da, euskara beste edozein hizkuntza bezain baliagarria dela, datu biomediko hauek erregistratzeko. Hori ulertzen badugu, aurretik dugun guztia asko errazago egingo dugu. Ze askotan entzuten dugu, ez daukagu terminologia egokirik, hori egia da, eta hori zergaitik gertatzen zaigu. Oraindik ez dugulako nahikoa praktikatu, ez dugulako nahikoa erratu, nahikoa jolastu, eta oso momentuz esperientzia urria daukagulako. Hiztegiak egongo dira, baina erabilpenik ematen ez badiegu, hasierako puntu berberean gaude. Orduan, nik ikusten dudana da, gaur egun batez ere bilakaera horriak, kategoria desberdinetakoak idatzitakoak, batez ere fisioterapia, erizain laguntzaileak, eta espezialidade batzuetako sendagileak. Gehienak euskara hutsean daude eta gutxi batzuk elebidunak dira. Eta esaten ari nintzen bezala, guzti hau berrikuntza prozesua da, nik uste oraindik asko daukagula jolasteko, eta naiz eta Osakidetzako 3. euskara planak hau aurre ikusten duen eta onartzen duen praktika hau, praktika hori egiten duten langileak indarkeria jasotzeko arriskua dute eta horrela gertatu izan da. Hau da, hizkuntzen arteko botere hori maila guztietan mantentzen da. Hizkuntza zapalkuntza
pazienteek jasaten dute ez dutelako euren hizkuntzan jasoten artatze prozesua, eta horretan ari diren langileak ere ezin dute hori egin ez dutelako askatasun eta indarkeriari jasoko ez duten bermerik. Orduan, zapalkuntza bere horretan amaigabe mantentzen da. Nire ibilbide pertsonala historia klinikoa euskaraz idazteko honetan, laburbildu nahi izan dut, agian gehiegi pasatu naiz, baina hasi zen 2018an espezialitatea bukatu nuen momentuan. Hemen ja komentatu den bezala, nik kontraesan oso handia ikusten nuen euskaraz hitz egin, baina gazteleraz idatzi beharreko derrigortasun hori, eta orduan, lehenengoko euskaraldian hau bizi rola hartu nuenean, erabaki nuen hori apurtzeko momentua izan zala, eta hasi nintzen, ospitaleratuta dauden, isolatuta dauden pazienten bilakaera horriak euskaraz idazten, eta kanpo kontsultan ikusten genituen lehenengoko kontsultak eta hurrengoko txandak edo sukzesiboak, hor ere euskaraz idazten. Gero oraia beste salto batzuk egin ditut, eta emailak, bilera batzuetako aktak, aurkezpenak, saio kliniko gutxi batzuk, hasi naiz beste lekuetara ere euskara hori edatzen. Bidea ez da izan bat ere erreza, baina gauza batek asko lagundu dit, eta izan zen, euskaraz idazten hasi eta gutxira, 2019an, aintzat ezagutu nuen, Gernikan egin zuten topaketa baten bitartez, eta hor ikusi nuen, ez nengoela bakarrik, eta horrek ate asko ireki dizkit, egia esan, eta asko lagundu dit nire prozesuan. Eta ate hori nire aurrean ireki zenean, ordutik, egia esan, aurrera pauso asko egin dudala, eta egiten ari direla orokorrean, uste dut, ze hau ez da gauza individual bat, hau da guztiok eta sisteman hizkuntza parekidetasun hori bermatu behar izateko egin behar dugun lan bat. Eraldun, euskaldun, guztiok, denon erantzukizuna dago. Eta egia da, behin hasita ez dala goranzko marra zuzen perfecto bat, baizik eta bidea gora beraz beteta dagoela. Azteko, bizitza pertsonalean gauzak gertatzen direlako, COVID-aren pandemiak ez duelako lagundu, ze botere harreman asko hasierako puntura atzera bidali ditu, eta bidea berriz ere hasi behar izan dugu, eta gero, niri asko afektatu didan gauza bat izan da, lankideen artetik, espero ez nuen indarkerian maila bat jasotea. Eta min gehien eman zidana izan zen behin, hau bizitxapa zeukan pertsona bat, niri salaketa ohar bat egingo zidala esan zidanean. Hori izan zanitako lomaz. Orduan, gaur egun konturatu naiz nik individualki ezin dudala gol estandar hori bete, baizik eta talde lan bat dala. Gaur egun bakarrik gazteleraz edo bakarrik euskara hutsean idazten ditut bai evolutibo, txosten edo beste dokumentuak, batez ere bi arrazoirengatik. Bat, elebidunak egiten baditugu, euskara beti beste hizkuntza batera lotuta egongo da, eta ez bakarrik lotuta, baizik eta beste hizkuntza baten menpean. Eta ez dugu lagunduko euskarak osasungintzan behar duen estatus propio hori izaten. Eta bi, euskaraz bakarrik idazteak, euskara normalizatzen ere laguntzen duelako nire ustez. Orduan, horrek ere laguntzen du ikusgarritasun bat ematen, eta batez ere ikusgarritasun bat ematen. Eta bide honetan, hemen amaieran laburbildu ditut ere esperientziak eman didan hausnarketa asko, lehenik eta behin teoria eta praktika elkarrelikatzen dira. Ez dugu kriston korpus teoriko bat behar lehenengoko pausuak ematen hasteko, baizik eta hasten garenean konturatuko gara gauza askotaz ere bai, eta horrek teoria elikatzen du eta era berean gure bidea ere elikatzen joaten da. Lehenengoko pausu horiek emateko batzuetan ez dugu beste inoren baimenik behar, baizik eta aurrera egin behar dugu, eta aldaketak prozesuak dira. Ez dira marra zuzen goranzko batean, gora beraz beteta daude, luzeak dira, etengabekoak izango dira, eta guztiok ere elkarrekin egin behar dugun zera bada, porque bakarrik mantentzen bagara, bat, ez dugu gol estandarra betetzen, eta bi, erre egiten gara, eta heltzen da momento bat, non, plantatu egiten garen, eta ez dugun aurrera gehiago jarraitzen. Eta gero ere hemen izan da, arriskuen beldurrik gabe egin behar dugula. Arriskuak hor daude, eta nik ez dut nahi arrisku horiek romantizatu nahi. Baina batzuetan, bildurrez ere gauzak egin behar ditugu. Eta nik ez dakit batzuetan non amaitzen den, non hasten den
beldurrak ematen dizun sentipen horiek eta zerbait aldatzen ari zarenan sentipen, como emozioa, ez? Beldurra eta emozio hori, ez dakit guztiz banatu daitezkeen, eta horregatik esaten dut, beldurra sentituta ere aurrera egin behar dugula. Eta, bueno, orokorrean hori esan nahi nuen, eta eskerrik asko entzutearren, eta, bueno, orain nik uste, hemen jaztabaidarako gai asko batera direla.